Zainbide periferikoaren kanalizazioa. Prozedura septiko guztietan bezala, esku garbiketa lehenengo urratsa da. Kasu honetan, gel hidroalkolikoarekin 30 segunduz eta Osasunaren Mundu Erakundeak gomendatzen dituen pausu guztiak emanez. Ondoren, eskularrua jantziko ditugu eta beharrezkoa izango den material guztia prestatzen dugu. Konpresorea, klorexidin alkolikoa, finkatzeko materiala, hala nola tira itsasgarriak eta apositu gardena, suero fisiologikoarekin prekargatutako ziringa, gazak, hiru bideetako giltza behar izatekotan, luzapena erabiliko dugun kateterra eta zorrotza den materiala botatzeko ontzi horia. Garrantzitsua da luzapena purgatuta uztea prozedurarekin hasi baino lehen. Txertaketarekin hasteko, esku garbiketa berriro egingo dugu eta eskularru berria jantziko ditugu. Lehenengo pausua, konpresorea ipintzea da. Behin jarrita, sarbide venosoa bilatuko dugu beti goi gorputz adarrean distaletik proximalera. Aurkitzen dugunean, gunea desinfektatuko dugu klorexidin alkolikoarekin, eta 30 segundu itxarongo dugu zikatzen usteko. Azala guztiz lehor dagoenean, kateter periferikoa txertatuko dugu ahalik eta kateter txikiena erabiliz. Horrela, konplikazioak saihestuko ditugu, adibidez flebitisa. Ontzi horia beti eskuragarri izango dugu material zorrotza bota ahal izateko. Behin kanalizazioa eginda, konpresorea kenduko dugu eta luzapena klanparekin eta tapoi antirrefluxuarekin konektatuko diogu kateterrari. Luzapena hau ez bagenu, luzapen arront bat erabiliko genuke eta antirrefluxuzko tapoi bat gehituko genioke. Orain, 10 zentimetro kubiko suero fisiologikozko ziringa prekargatuarekin, ia isurtzen den eta sueroa ondo sartzen den konprobatuko dugu. Behin isurtzen dela ikusita, suerozko 10 zentimetro kubikoak sartuko ditugu push-stop-push teknika erabiliz. Hau pultsazio laburren injekzio errepikakorretan datza, zentimetro kubiko bat gutxi gora bera sartuz eta etenaldi laburrak eginez. Azken pusean aldi berean klanpa itxiko dugu, presio positiboa eragiteko, eta horrela kateterraren iragazkortasuna hobetzeko. Ez mugitzeko, tira itsasgarriak eta apositu garden bat behar izango dugu. Zertaketa puntua beti ikusgai itzuiko dugu gunea modu periodikoan baloratzeko eta konplikazioak dauden ikusi ahal izateko. Gainean doan apositoa gardena izan behar da arrazoi berdinagatik. Odol jario aktibo bat izatekotan, gas asko apositoa erabili daiteke, baina 24 orduru aldatu beharko litzateke, eta gardenera aldatzea odol jarioa etetean. Luzapena goruntz kokatuko dugu pazientearen erosotasuna errespetatzeko. Horrela, ez da zintzilikatuko. Beharrezkoa da azken kuraren data idaztea lankideei lana errazteko. Kasu honetan, azken kuraren data eta txertaketarena berdinak dira. Zainbide periferikoaren kura 7 egunetik behin egin daiteke. Aurreratu behar denean ez ezik, adibidez, apositoa desitxasten delako edo konplikazioak somatzen direlako. 3 bideetako giltza erabili beharko bagenu medikazio asko jarri behar diogulako, beti luzapena eta gero jarriko genuke, antirrefluxuzko tapoian txertatuta. Azkenik, prozedura amaituta esku garbiketa berriro egingo dugu.